Venga, ostegunak ja beste temple bat dakar. Lanera eta gero pintxopote eta gauza bat. Ui. Gaurko egunez duela 10 urte. 2012ko urtarrilaren 13an Bizkaian herritar ugari torturatzeagatik ezagun zen Manuel Hidalgo Guardia Zibileko kapitainoia hiltzen Jaenen. Busturialdea, Lea Artibai, Durangaldea eta Mungia inguruetan tratu txar basatiak burutzeagatik zen ezaguna. Mungiar askok oroitzen du nola saiatu zen zuhaitz bat botatzen herritarrek ikurrina bat jarri zutelako. 1976an Leonera bidali zuten. Urteetan mailaz igoz saritu zuen Espainiako gobernuak teniente koronel izatera helduz. Sekula ez zuen egindako torturengatik erantzun behar izan. Holaxe, saritu eta saritu. Eharki bizi eta ongi hil gainera.